esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia, da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki, da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi, tatarara. Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Bueno, hemen gauz, gaur bada egune, Euskaraldia hasten da, eta hemen Getxon, Bizkaian, baina baita ere Araban eta Gipuzkoan eta zergaitik ez mundu osoan zehar, badauzkagu egun batzuk harreman berriak sustatzeko Euskararen bitartez. Euskarak gure artean erlazio berriak egiteko eta horietaz gozatzeko balio digu, eta txapa jarrita, adierazi nahi dugu espazio seguru bat dela, Euskara menperatzen ez dutenentzan baita ere, ez da Euskara menperatu behar, Euskara maitatzeko. Anímate, aunque no sepas euskera, si te da vergüenza, si te crees que lo haces mal y no te sientes segura o seguro, puedes venir, puedes disfrutar, eta elkarrekin bide berri bat eraikiko dugu. Beraz, gozatu dezagun elkarrekin. Bueno, heldu da, azkenean eguna, gaur hasten da Euskaraldia, hemen gaude Getxon hasiera ekitaldian. Eskerrik asko guzti hau posible egin duzuen bolondrez guztiei, eta hau izita belarri prest bezala zuen hizkuntza ohiturak aldatzeko prestutasuna adierazi duzuen horiei. Oraindik izen ematea zabalik dago, eta hemendik deia guztioi txapa paparrean jarri eta zuen hizkuntza ohiturak aldatzeko. Euskaraldia gozatzeko momentua da, Euskaraldiak erraztasunak ematen dizku hizkuntza ohiturak aldatzeko, eta beraz, 11 egun hauetan posible denean hizkuntza ohiturak aldatu eta gero urte guztian zehar horiek mantentzeko gonbitea luzatzen dizuegu guztioi hemendik. Gozatu Euskaraldiaz eta jantzi txapa.